Zerrenean, eskukarra bat apostantzen. Ibrahim, orain, izmailu. Tarai pozan, zen pozan bila. Zeratian, osin batzuan zituen. Ibrahim, orain, izmailu. Tarai pozan, zen pozan bila. Aztezenean, zuran bila bat zituen. Ibrahim, orain, izmailu. Tarai pozan, zen pozan bila. Aztezenean, behatzi ulitatu. Ibrahim, orain, izmailu. Tarai pozan, zen pozan bila. Ostiralean, tximurritegi bat aurkitzen. Ibrahim, orain, izmailu. Tarai pozan, zen pozan bila. Larren batian, Jerusalem nazioan. Ibrahim, orain, izmailu. Tarai pozan, zen pozan bila. Igandian, estukagarrik ikusten. Ibrahim, orain, izmailu. Eta laiko, zeko pozan bila. Eta laiko, zeko pozan bila. Igandian. Segitur natura abi. Idazten du Plinio bere Naturalis historian. Quarum grandissime et pene vestierium generis estruto camelli, Africi vel Etiopici, equitis incidentes equo excedunt, felicitatem vincum, ad hoc demundatis pinis ut currentem aiure. Cetero non sum volucre ne caterra toluntur. Jarraitzen du Plinio bere Naturalis historian. Ungule eis servinis similes, quibus dimican, visulcem comprendendis apitibus utiles, quos in fuga contrasequentem ingerum pedibus, compoquentis in directa devorata mira natura. Bukatzen du Plinio bere Naturalis historian. Sed non minus stoliditasi in tanta religi corpori altitudine, cum cola religi occulta veni, la terese es estimatium. Plinio duela 20 mende hil zen, Vesubio sumendiaren lagarekin arreta, gainera zeren arrisku horretara jartzera bultzatu baitzuen bere jakin minak. Baina guztiarekin, beragandik guganaino denbora asko pasabada ere, horretik funtsian zutik diraute berak ostrukari buruz egindako baieztapenek. Ostruka hegazti bat dela, alegia denik eta hegaztirik handiena. Zaldian eseritako zaldun baten goiera haize lortzen duena. Eta hortaz gain, orainaren oin eta atzazkadak dituela, atzetik segika dituen etxaiei harriak botatzeko baliatzen zaizkiona. Eta hortaz gainera, erabat harritzekoa eta miresgarria dela bere irenzteko gaitasuna, edo zer gauza irenzten duela izan harri, paper, pelar edo burdin. Eta hegazti erabat ergela dela. Bere ergeltasuna bere gorputzaren tamainokoa dela, bere zaldian eseritako zaldun baten goiera izan duena. Eta ez dela egan egiteko gauza, eta arrautzak jarri eta lurpean gordetzen dituela.
zen orain arrautzak jartzeko modu horretaz. Zeren bitxia baita jakintxo asko azpimarratu duten ez bai ohitura bera eta baita ohitura horren inguruko guztia. Begira, horren froga bezala, orain dela mende asko idatzitako bestiarik catalán. E con falsos ous si espons en la arena, e garda per los cel, et esmen una estela que s'apela Virgo, que a parts de març e de abril. E come la vista que la estela, si les estar los dous, e non hi torna fins que los estrus son nats. Por lo poder de Déu, lo sol escalfa aquells ous tan fins que los estrus son nats. Ez du noski gezurra izan behar bestiarik katala zaharrak dioenak, zeren zehetasun bat gora edo bera gauza bera azpimarratzen baitigute beste hainbat bestiario. Ala Richard de Fournivalenak, nola Pierre de Beauvoisenak. Begira horren froga bezala Fournivalek idatzitako poema. Así le sucede al huevo del avestruz. Porque este pájaro es de tal naturaleza que deja su huevo en la arena y ya no vuelve a prestarle atención. Pero el sol, que es fuente universal de calor, le calienta y le alimenta en la arena. Así llega la vida, sin que precise ser empollado de otra manera. Así digo de mí, que soy el huevo que nadie ha empollado. Ya faltaba poco para que me echase a perder. Pero una cierta alegría me consuela y ese es mi consuelo. Y este es un consuelo común a todos los hombres, ¿no? Y cada uno tiene la parte que Dios le ha dado. Eta froga hori nahikoa ez balitz, alegia norbaitek dudak baditu ostrukaren arrautzak jartzeko moduaz, honamen bigarren bat arestian aipatutako Pierre de Beauvoir soesaima. L'animal nommé autruche, quand bien étant où il doit pondre ses œufs, lève les yeux vers le ciel, regarde si l'étoile qui est appelée Virgile c'est dans le ciel, car elle ne pond ses œufs que lorsque cette étoile est visible. C'est-à-dire lorsque leurs blés forment leurs épines et qu'on entre en été vers le mois de juin. Alors, quand cette bête nommée autruche aperçoit l'étoile, elle creuse un trou dans le sol et y dépose ses œufs qu'elle recouvre de sable. Quand elle quitte le lieu où il a pondu, elle n'y retourne jamais plus et oublie ses œufs aussitôt, car elle est d'une nature oui, elle est d'une nature oubliesse. Beraz, orain artekoa laburtuz eta ostruk arrautzei buruzko punturik garrantzitsunak bereiziz, honako hau esango genuke. Bat, arrautzak jarri aurretik, ostrukak zerurantz begiratzen duela, ea bertan Virgo edo Virgilio izeneko izarra ikusten duen. Bi, Virgo edo Virgilio izeneko izar horrek udako beroaren hurbiltasuna adierazten duela. Hiru, izar hori ikusten badu, ostrukak jarri egiten dituela arrautzak. Lau, izar hori ikusten ez badu, ostrukak ez duela bat ere arrautzik jartzen. Bost, ostrukak ez dituela arrautzak edozein tokitan jartzen, baizik eta lurpean edo darpean. Eta sei, eguzkiak lurra edo ondarra berotu eta txitatu egiten dituela arrautzak, lan hori ostukari kenduz. Alde batera eta dudarik ez, miresgarriak dira ostrukaren ohitura horiek. Baina bestera eta hitz itsusi bat erabili badezak eta kakazarra bat ere badira, zeren egitezan kontu zein zaila egingo zaion andre afrikar bati, familia goseak daukan andre afrikar bati, hain zuzen ere, lurpean gordetako arrautzoiek aurkitzea daukaten balio energetikoarekin. Zeren hori esan beharra dago. Ostruka arrautza bat, oio arrautza baten hogei alako da. Eta bere balio energetiko horren berdin hogei alako. Batzutan bai,
Batzuetan lortzen du Andre Afrikar horrek, haizeak ondarra banatu eta agerian utzi dituelako edo, arrautza mordo bat aurkitzea, zeren hau baita bestea. Arrautza bat egoten dan tokian edo berrogei tamar egoten direla. Ostrukaz baita sekula bakarka ibiltzen baizik eta taldetan, eta errunaldia ere, arrautza jartzea ere, bataldeka egiten baitute. Orduan, Andre horrek, familia gozea daukanak eta altxor hori aurkitu duenak, berealitako poza hartzen. Eta zotina ere jartzen zaio batzuetan. Eta ze poza oiutu beharrean, poza handia. Oiutzen du emozioak zotina jartzen diolako, noski. Dena den, Andre Afrikar batek, gutxitan izaten du olako poza handi bat izateko aukera. Eta hori lehen aipatu ditudan arrazoiengatik eta horretik aipatzek ditudan beste berriengatik. Aipatutako arrazoia badakizue, ostukak gorde egiten dituela bere arrautzak. Horretik aipatu gabe zeudenak berriz beste bi hauek. Bat, lurperatutako gauza bat aurkitzeko. Suerte handia behar izaten dela. Eta Andre Afrikar pobreek, munduko beste pobre gehienek bezala, ez dutela halakorik behin bakar baten ere izaten. Bi, gozez dagoen Andre Afrikar batek ostruka arrautza aurkitu ahal izateko, nahita nahiezkoa dela, lehenik eta behin, bere Afrikako aldean ostrukak egotea. Eta alde horietan, Etiopia, Somalia, Eritrea, ostrukarik ez dela geratzen. Zergatik ez da ostrukarik geratzen, galdetu nion duela hilabete batzu Somalian lan egiten duen ekonomilari bati. Bere izena Pedro Weiner da, eta Nazio Batuetarako lan egiten du 3. munduari lagundu nahi dion programan. Dagoenerako denak jan dituztenako. Denak? Bueno, behar bada denak ez. Behar bada geratuko da oraindik harrapatu ez duten bakarren bat. Pedro Weinerrek esandakoaz pentsatzen gelditu nintzen. Eta batean ostruka bat ikusi nuen, irudimena deitzen zaion begian atzeko leku horretan. Somalian geratzen den ostruka bakarra ikusi nuen. Eta izatera berriz haren izterrak ikusi dituen bikinka erretzen eta adoratzen. Eta iztar haiek oilaskorenak bezalakoak ziren, baina 20 aldiz handiagoak. Eta gainera, koipe fin bat zerien iztarra jai eta koipetantek zirti zartak osoak sortzen zituzten zutera erortzerakoan. Eta batean irudi hura itzali zitzaidan eta bere partez gorri koloreko bat azaldu zitzaidan. Izter berberazten baina tomate saltsan prestatua. Eta tomate saltsa hartan zipristinaturik dorren nimino batzuk ageri ziren eta dudarik gabe txampiñoiak ziren. Baina batean irudi hura ere itzali zitzaidan eta bere partez Betani izeneko etxe batek hartu zuen txanda. Eta pentsatu nuen ostrukaren izterraz libratu ote naiz zeren Betani etxe horretan ni jaio nintzen herriko okindegia baitzegoen eta okindegietan ogiak egoten baitira eta ez ostruken izterrak. Hartan mariatxo ikusi nuen okinaren arreba. Eta mariatxok eraman ninduen labea zeukaten salaraino. Ireki nuen labearen atetia. Eta hor non berriro ostrukaren izterra ikusten duen. Baina horrekoan doratua ez ezik urrez miniatu ere zirudien. Urrez miniatua eta pasazirulez egindako koroa beltz eta biztirante batekin. Handi gutxira, labearen lamara sentitu orduko, bi pasazirulak aurtegi batean zeudela gelditu zitzaidan. Eta hala zezen. Aurrean ez neukan ostruka izter bat Frantziako errezeta baten arabera jarrita baizik eta gizon beltz baten aurpegia.
dena azal eta ezur. Azal, ezur, eta pasta ziruelako bezalako bi begi handi. Haren atzean berriz, ordeka mintzatu eta belargabea luzatzen zen, Afrika. Edo zehatzako esan da Somalia. Inork izateko premiari gabe gizonaren izena jakin duen. Ibrahim Alik Ismail. Iruditu zitzaidan zerbait esaten ari zela Espainia artean, zizaka. Jarri nuen belarria erne, eta entzun nuen Ibrahim Alik Ismail hain modu apalean esaten zuena. Esaten zuen. Indigereke bobodi, indigereke fientoi, indigereke nalmadi, jakon digereke tulonete. Alferriz zen, ez nion ulertzen. Afrika urrun egin dago guretzat. Orduan, irudimenean ikusitako gauza guzti horien gogoan hartu eta poema idatzi nuen, Somalia. Astelenean, eskukada bat arroz jan zuen Ibrahim Alik Ismailuk. Eta bai poza, ze poz handia. Asteartean, osin batzuk jan zituen, egosita. Ibrahim Alik Ismailuk. Eta bai poza, ze poz handia. Asteazkenean, sugandila bat jan zuen. Ibrahim Alik Ismailuk, eta bai poza, ze poz handia. Ostegunean, 9 euri eta 2 listor jan zituen. Ibrahim Alik Ismailuk, eta bai poza, ze poz handia. Ostiralean, txingurritegi bat aurkitu zuen Ibrahim Alik Ismailuk, eta bai poza, ze poz handia. Larun batean, Help Somalia Now zioen horria jan zuen Ibrahim Alik Ismailuk. Bai posaz, ze poz handia. Igandean ostruka bat ikusi zuen Leiotik. Ibrahim Alik Ismailuk, eta bai poz handia. Arrabatu ote zuen ostruka Ibrahim Alik Ismailuk. Janote zituen arra bazten bere izterz guztiak. Janote zituen emea bazten bere arrautza urraingo hilabetetan. Ez dakigu. Izan ere, ez da eiza erreza ostruka, eta ez bakarrik Plinio esaten zuen agatik. Ungule servini similes que justifican. Bizultzen comprendentes lapidibus útiles o sin fuga contrasecuentes ingerumperio. Hau da, ez bakarrik atzetik segikan dituen etxaiai ardik egiten dietelako. Baita bere abiadagatik ere. Izan ere, orduko 60 kilometro harrapatzen ditu ostruka batek. Eta esaten den bezala, harrapazak holako abiada harrapatzen duena. Ez ostruka ez da eiza erreza inondik ere. Hala izan balitze zuken hainbeste ibango, lurraren gainean, zeren hau ere esan behar dago, ostrukak 7 milioi urte daramatzan lurraren gainean. Eta gainera, harrapatzen erreza izan balitz, ez zioketen boskimanoek olako kantu ederra eskainiko. Ostruka eizerako kantua. Zuk, zure sabel arrizbetetakoarekin, zure hatzaparrekin, egoekin txan-txan esaten duzun horrek, meloien bihotza jaten duzun horrek, maidazu zure lumetako bat. Ostruka hori
jaiki eta ego astinduka hasten zarena, zure lepo luze horrekin, zure hantzka barrandiekin. Urdaila arriz betea daukazun hori, ebasti handi. Ostrukar, moko luzea, korri eta korri ibiltzen zarena, emaidazu zure luma grisetako bat. Ostruka, zaietza hautsez betea duzuna, ebasti handi, jara eta ona korrika, zure egoei eraginez ibiltzen zarena. Kou dio zure sabela, ostrukar, korrika eta oinez ibiltzen zarena, emaidazu zure izatxaren lumetako bat. Ostrukar, burua altzatzen duzuna, kari esaten du zure sabelak. Ostruka, tripak ezin dena daukat jatekoa. Emaidakire lumetako ezur bat, ura. Ui esaten duten bi ezur dituena, aurpegiarekin go esaten duana. Ene mende hartuko alaut, ene ostruka. Ehiztariek kantatu egiten diote. Ehiztariek mesedez ere eskatzen diote. Baina aurpegiarekin go esaten duen gure txori honek, iesari egiten dio, orduko 60 kilometro eginez, eta gero nahikoa tarte lortzen duenean, makurtu eta lurreratu egiten du bere gorputz handiegia gauza horrelako. Eta gero zulo bat aurkitu eta burua izkutatzen du bertan. Hartara ez da nabarmentzen. Hartara, oteiztak bere kuoskuetan demen izan zuen bezala, soluzio bat aurkitzen du eriotzaz kanpora. Zeren jakina, ostruka ez baita Rambo, ez baita Zezena bezalakoa. Zezena animalia baltarra da, primario. Zezenak ez dauka ikara existenziala onartzeko gaitasun espiritualik. Eriotza denik ere, jakin gabe hiltzen da. Nork esan du ostruka makala dela, zergaitik eta arrisku gorenaren aurrean burua izkutatzen duelako. Ostrukak bildurra dauka eta soluzioa aurkitzen du. Soluzio berezia, espirituala, eriotzaz kanpora. Dios. Animalia zoragarria, iraundua, ostruka. Animalia metafisikoa, bere Cromlech propiala sortzen dakiena. Egoak izan arren, ezin duela egin. Bizonak bezala. Nor esan du ostruka makala dela? Erantzuna da askok esan dute. Eta ez bakarrik burua izkutatzen duelako eta hartara asko bereizten delako Rambo eta gainerako gure eredu bidezkoengatik. Baita, nola esan, bere itxuragatik ere. Izan ere ostruka itxusia da, oso itxusia. Izterrak agian hain agerian ez balitu besterik izateke, baina hala ere. Izterrak zetaz bilduta edukita ere zer egin bere ia hilerik gabeko buru horrekin. Kontutan izan dezagun Senekaren lekukotasuna. Senatuan negarrez ikusi genuen Fidio Cornelio. Antzarenez, Korbulionek esan zioen, ostrukarena bezalako burukalo osoa zuela. Oraingo senatoreek ez dute noski negarrik egiten horrelako uskeriengatik. Eta gerta da, bakosta egiko zaizue Senekaren hitzei neurria hartzea. Baina kontua zera da, ostruka oso urrun dagoela, ez dakit, Claudia Schiffer baten itxura eta neurrietatik. Zeren hori baita bestia, ostrukaren neurriak. 50, 180, buruan, 180 bularreak, 160 herriak. Eba. Oso urrun dago Claudia Schiffer baten itxura eta neurrietatik. Bere burua txikiegia da bere gorputzaren aldean. Ez dago neurririk. Gainera hori da etimologiak esaten diguna zeren ostruka hitza, oksitanoren ostrutz hitzetik dator. Eta hau berriz latinezko estrutiotik. Eta hau
greziarren estudio Kamelos delako. Eta zer da Kamelos? Gambelua. Kamel paketetan agertzen den animalia. Eta estudio, txoririk ugariena, Euskal Herrian horma txori, paret txori edo eliz txori esaten duguna, eta lizardik txolarre esaten zuena. Eta lizardi, zein txolarre, aipatu dugunez, zergatik zabaldu parentesi bat, eta lehenengoak bigarrenari egindako poema gora ekarri. Izena du Parisko txolarrea. Txolarre Paris erdikoa. Burseko iskanbila gizon zoro batzarre. Ez ote nahikoa izutzeko asolakabe biribila. Farol itzali baten txapel gainurrera, etorria iztxusen, apurrostu bat jaten. Batetik bestera, arindituk txapelaren muturrak gaintzen. Salto banakintz, begien maiak lurrera. Ez aizi makala. Begiraldi luzterik gabe, torbera. Ez alearen ordez, jasotzera azala. Kafetxean bainago, hastiaren jabe. Zer egin oberik, ezer ez gogarago, muina urtu gabe, zerbait alarik ere gogo jolas baizik. Leioak lauso dira, eguraldiaren antzera. Barrenean, giroaren arira, losustak egiten morroi mantal zuriak daude barrenean. Begira berriz txolarrea behetik gora. Keinuka begiak irentzi du gerora luzatzeka alea. Eskupeko uri bat poteaz antziak. Parisko txolarrea. Zertan aiz berezi nire herriko batez. Azalez, soinarrea. Barrenez bihurri. Kirea bazaitezen, ik ere ez dakit frantzesez. Kanpandorre zaharrean bata bezin lasai, bestea da maiztar tuleriko itarrean. Egingo nuke bai, hangoa lotxa ezetz, onuntxa banekar. Nun nahitar izan minez ostera, gizona bai txori baldarra. Aleginak eginez bebil handikona, etxez kanpora bekiduk baserritarra. Labur, neure burua Parisen ikusiz hain lotuta arlote, otoin izun zerua zehatz kadieraziz, gizon baino nahiago nukela txolarre. Txolarre bai, baina ustruka? Inork ez du ustruka izan nahi. Esako du oteizan nahi duena, baina dela bere kobardeziagatik, dela bere itxusitasunagatik, kontua da ustruka oso behera erorita dagoela gaur egun. Ez da azaltzen pelikuletan, Rambo eta Rambotxo guztiak bezala. Ez da azaltzen errebistetan, Claudia Schiffer eta bere lagunak bezala. Baina hori gutxi balitz, fabula bakar batean ere ez da agertzen. Arranoa, trikua, dordoka, sugea, putrea, katua, txakurra, untxia, horiek denak eta beste mila agertzen dira, baina bera ez. Azal ziteken animalien munduko zirano bat, bezala, baina hori ere kendu zioten. Ahate batek kendu zion, hain zuzen ere. Ahate itxusiak. Orain ahateari egiten diziote monumentuak. Uri askotako parketan ikus daitezke brontzezko edo arrezko ahateak azpian honako lehenda dutenak. Itxusiena suertatu zen ederrena. Irain bat ustukarentzat. Ahate itxusia zela eta azkenean ziznia izan. Trampa zikin bat besterik ez. Zer zango luke Euskal Herriko buruan dienak eta itxusienak Korteztu bira joan, Marko izeneko alkateak antolaturiko txapelketa horietako batera noski, eta norbaitek lehenengo postua kenduko badio, eta
eta norbait hori maskara eta barra kendu, eta gero, Claudia Schiffer suertatuko balitz. Lase sentitzen dira, ostukak ahate itxusiari buruz. Eta gainera, aulak aulgarria berarekin izaten du, eta zera ere gertatzen da, jendeak ez diola ostukari bere Rambo estazuna eta bere Claudia Schiffer estazuna barkatzen, eta txan guztiak erazten dizkiote. Alase irakurtzen duen duela gutxi, nire etxe aurreko txartel bat. SOS, SOS, Angola está en guerra. No escondas la cabeza como el avestruz. Nuestros hermanos necesitan alimentos y medicinas. Los alimentos que no se pierden y las medicinas que tienes arrinconadas, puedes entregarlas en la parroquia del Sagrado Corazón. La solidaridad es un nuevo nombre de la justicia. Beraz ez bakarrik itxusia eta kobardea baita berekoia ere. Eta Pliniok esaten zuena gogoratzen bazaizu ez. Sed non minus stolicitas in tanta reliqui corpori altitudine. Baita zeharo berbela. Gauzak horrela, ez da harritzekoa zoologikoetan ostukak desagertzen hastea. Gaur egun, zoologikoetan apenas ez da ostukari geratzen. Egia da, Labanakoan bat geratzen dela, Tropikanako dantzarien luma hornitzailea, hain zuzen ere. Baina norbaitek errendegelen bat aurkitzen ez badu, da, irlak nokitzen duen esiketa ekonomikoa ez bada kurtzen, bereak ere egin du munduan kerronetan. Baina kontuz, errukirik ez, mesedez, errukirik ez. Ostruka, txori basatia da, eta Lorenzek idatzi zuen bezala. Bere burua erruki duen gauza basatirik, ez dute hundu ikusi. Txori txiki bat, hotzak hilda eroriko da bere adarretik, bere buruaren errukirik behin ere sentitu gabe. Ostruka bere desagertzeko zeudela eta ostruka txiki bat erosi nuen duela hilabete batzu Londresen, brontzezkoa da, eta 5 zentimetro altzatzen da lurretik, formaitik, kasu honetan zeren nire lan mailan edukitzen baitut beti karismantzat. Eta batzutan, hartu ostruka txori eskuartean eta beste batzuk tximu atzaparrarekin edo botiliako deabroarekin egin zuten bezala banik, desio bat usatzen diot. Eman dizadala poema hon bat, edo ideia hon bat, edo salman ezala euskera, edo bestela bihur nazala Rambo bezalako bat, alatan mirezkoa izateko. Edo bestela beste erremidiorik ez badago, bihur nazala Claudia Schifferren pareko. Hartara fotografia saio bateratik 1 milioi kobratu izateko. Zeren jakina, urtean 200 saio egin eskero, 200 milioi, berdin 90.000 milioi. 10 urtetan, 10 bider, 20.000 milioi, berdin 200.000 milioi. Eta 200.000 milioiekin baietz euskara salbatu. Zeren txapelketa bat egingo baiken dute Euskal Telebistan, futbol partido baten deskansuan. Milioi bat euskara ikasten duten dagoeneko 200.000 pertsonitzan. Eta seguro horrela euskara gorakada guztia izango zuela. Eta gainera ni 200.000 milioi horien ikusekin balasai biziko nintzateke egin behar den egin izanak ematen duen soseguarekin. Zoritxarrez, nire brontzezko talismanak ez du oraindik horrelako mirakulik egin. Oraingoz, bizpailu irudi baizik ez dizkitekarri. Irudimenera noski begien atzeko leku horretara. Zer erakusten didaten irudi horiek? Poema bat aurrena eta karretera bat gero. Poema, Chestertonok idatzi zuen duela denbora asko. Eta bere gaia Noe Zaharraren ardozaletasuna da. Horrela dira. Noe Zaharrak ostruka granja bat zeukan bere untziak. Eta pala handi batekin eta pertzak adinako hiltzetan jaten zituen arrauntzak gosarian. Eta hartzen zuen zopa
elefante zoka zen. Eta jaten zuen arraina, balea. Ordea, dena zen txiki, untzian zeukan bodegaren aldean. Eta hala esaten zion Noek bere Andreari. Euriak enau batterek eskatzen, niri bosta sola, ura argoarekin nahazten ez den bitartean. Kataratak jazten ziren zerutik lur ertzak itxutuz. Izarrak ezabatu egingo zirela, zirudien. Infernuko estarriak asetu nahian edo zazpizeruak horruka jausten ziren. Eta hala esaten zuen Noek begiak einatuz. Euri itxura dugu. Eta baliteke mendiak ere ondoratzea. Baina euriak enau baterek eskatzen. Niri bosta sola. Ura ardoarekin nahazten ez den bitartean. Hora hemen, bere brontzezko talismanak ekarritako lehenengo irudia, Chestertonen poema. Eta bigarrena, esan dut, karretera bat dela. Gipuzkoako karretera bat. 27. Bere jaioterritik pasatzen dena. Eta jarri karretera horretara begira. Eta ume bat ikusten dut bertan, dizileta gorri batean doana. Eta lehi eraginez, eta eraginez. Eta ume hori neu naiz. Neu naiz, bederatzi urterekin eta etxera noa. Zizurtidu eskolan arratsalde osoa pasa eta gero. Eta gaua da. Euria ari. Eta pedabei eraginez eta eraginez pasatzen ditut zazen fabrikatik datozen langileak. Zene langileak apote beretzetan bilduta oso poliki baitikoaz. Eta ginezka ere pasatzen dut taile ere oso poliki baitikoaz. Lepoa dena bufandetan bilduta eta elkarri kontuak esanez. Eta halako batean, gizon bat ikusten dut bere farolaren argira. Gizon bakarti bat, euritean, bat ere euritak hori bare, oinez. Eta bakoan gizon hori atzean ustera, eta hor non berak otxegiten didan esanez. ¿Quieres que te lea mi poema? Eres castellano. Soy Leopoldo María Panedo. Bueno, ¿quieres que te lea el poema? Buruarekin baietz egiten dut ala ikusiz. Berak paper busti bat ateratzen du poltsikotik. Eta gero, metxero bat piztu. Eta Peter Punk izeneko poema irakurtzen dit haren argira. Peter Punk es el amor y Campanilla su princesa. En el cielo están buscando el secreto de la nada todos los niños extraviados. Peter Pan es el amor y Campanilla su princesa. Golfio busca en vano el secreto de su mano y Campanilla llora al pie del árbol extraviado. ¿A dónde las sirenas y a dónde los enanos? Peter Pan intenta en vano su amor explicar. En una playa desierta, Campanilla lo dejó. Poema bukatu, eta biok izilik geratzen gara gure batez. Eta gero, eurita gure gabeko gizonak aurrera egiten du bere norabidean, oinez. Eta nik ere aurrera egiten dut, bere norabidean, biziletaz. Eta pedalei eraginez eta eraginez berriro pasatzen ditut zazeneko langileak. Eta baita ginesak ere. Eta pedalei eraginez eta eraginez nire jaioterera zuen bururitzen naiz. Hortxe daude panaderiko argiak, kaltzartekoak, jartzanekoak eta baraztikoak.
Eta sartzen naiz nire herriko kale nagusian. Eta gelditu gabe, joaten naiz kalean gora, Betaniraino, hain zuzen ere, okindegiraino. Zeren zizurpila eskolara joaten hasi nintzenetik, pandeletxe baten sarian izaten baitut egunero. Jaisten naiz bizikletatik, sartzen naiz Betanira eta mariatxo ikusten dut, viajante batzuekin bizketan. Hartu pandeletxea zer horrek, ireki labearen atetila eta hantxe eukiko dituzu. Obeditu egiten dut mariatxo. Baina lehiatila zabaltzen dudanean, ez dudan pandeletxerik ikusten. Baizik eta ostuka izter bat. Hain doratuan on urrez miniatu eretik dira. Urrez miniatua eta pasaz zirulez egindako koroa beltz eta diztirak dute. Baina kontuz. Ez. Pasaz zirulak ez daukate hainbesteko diztirarik. Bi pasaz zirulak behintzat kontrako itxura dute. Bi kristal ilun eta opakoak dira. Zeren jakina. Ez dira zinez pasaz zirulak, baizik eta bi begi. Hildako gizon baten bi begiak. Ibrahim Ali Ismail bidegiak. Bai, Ibrahim Ali Ismail goseak hiltzen Somalian. Ze azkenean ezin izan baitzuen. Leio